Bueno, ba hemen gauz, esan dute moduen, Marta Inigo, Julen eta Hilario Gaz, eta geure programa estrella dan tertulizetan. Ostabe, ongitorri zebori, da, gaur bakizuie gaurko tematxu ezen urten dauen ez da? Gu pai. Bai, orain dela hilebete eta egun batzuk. Ez, bitu, justo hilebete, akabatiz Bermioko jaizek, eta guzandu reflexio batekin, Bermioko jaizek dizelata. Orduen, hilebete eta berandu hau, beti ikusten da beto perspektibigaz, ez da? Ez hori pentsaten? Aurri mintxutie kartela, zalantza barik badakun hor pantaien ikusteko zer rondan da, zer ez da non. Hori baino harina hau 5 minutu gudot hartun tartie, jakitzeko lelau, a la gente experimentada, esaten da moduen, Hilario hori eta Inigo hori eta Julen lebe, onda tertuliz batzutan eta. Zelan sentiten zuie zeuen gorputxe, ostabe itxukire honek eskiarak izen da? Zer sentidu zuie? Ja, Hilario, lehen zeu, gaztina zara da. Nik itxitzen bazta zule lau izan dute eskerrak emone taldiri, kostarreri, usten dutelako Bermoko herrizek olako irratibet bihar dauela, eta eskerrak emone mitzutu personalmente zeuk animezarilako, da holan herrizen dako irratibet, guru gueltan deusen herrizek danatakoie, guk ez dukin, gukin zuen lehen, da, ondo, baina orain egon da, ez da esema denpora, urte bi, urte terdi. Hogeta bizen itxizan, hogeta bizen. Zegoen pandemizen... Babitu lau urte, hiru urte, parkatu. Eta horrega itxe gutxut esan, eskerrak. Talde osuri, izenak ez da itxe taldina zeuri bai, urkidi bai bestik ez da itxele, taldi esan da... Ez preocupe, esango txatie. Eskertu. Da gero, itxe eskerrak emon, kontatik gaitxik, ni gaitxik, eta gu egun gaizenak lehen. Jose ez daiz nortan, ezetuko tia Jose begoten zandan, ez da? Jose da, ikastolako zuzendariz esan ikuen. Badaki, txule zurize, gitarri da. Gitarri da zuten daue, ez da itxe, Jose Pakalekalen ero. Ahotxagaz etxate zetu. Eso ez. Eskerrak zeueri, guganera ikusi izan duen bat seinal batele esan deize eudaletxina, bardin jeze eudaletxe dan ganera, geuri izan duzkuie, deitxu ganera, gu kantau de la vida, ganera. Esan doz ganera aurrera hau, berrore Joseek izen dinosunak, karintopan hauen da. Inigo zer, interan nahi ustabe hasiko zari la martxa, da ez da izela baino. Bai, Jose, bai. Animeko legizarala, da esan doz, inoiz bihar bat zuen, utxunoren batero badauen. Bai, Oie, bai, gizonak alan esan dozten, Joseak, behitu, badauen alako utxunerik ero... Bai, tarterik, superrimiteta. Lo único esan doztena da hori bai esangote, denporia esateko berari, eta gero denporia emoteko iziteko eskilarak. Bera ez da huela orain... Osondo. Grandes aspavientos eitxekota. Ongitorri Inigo zeuribe. Bai. Julene... Neupe, parkatue. Neupe Hilario esan dago moduen, eskertu, zeuei akordatia geugaz, Hilario esan dagoen moduen, ados nau beragaz esan dagoen danatan. Nik izango legitena da, beste aipamen pape bai, eta, eskari kantxako petxaten dut, iboneri eta maitaneri, eta hori lan gogorra eta handize, eta hori eskertuteko dala, eurek akordizien geugaz, eta haulan sortu zen, tertulik ideala sortu gari zen, eta gero beste aipamen txuet eta akabakot, petxaten dutena da, aparte zeuei esantxun modun Hilarioke eskertu, akordatiarrek geukaz, neuretzako noresan dan ez da izelan esangoten. Inmin jauena, sarratute gero irratize, personi inmin jauna martxan, petxaten dute danuta jakingulan ordan. Nokerun dauen hau proposamen hau daletxera. Esangot, Xavier. Xavier Hortuzar. Xavier, bai. Eta Xavierreri eskertu, imin jaulako noztabe. Zego ekasin xauin, berban, ez da itxu daletxe moduen, ero...
Deize izatez udaletxidik etorzan. Badakitz bere esan zala, bueno, euren plataformatik oso irratizen kontuen okin zen. Inote zone gauze, con efecto de causa, ze beragaz, hainbeste berba izaduten dendatxuk izaueniko... Bera be irrati sali da, itxuki sali da, irratiz ez da itz bai, itxuki bai. Ba, hauri, abarte Julene. Julene, ongi etorri. Eskerrik asko. Guretzako placer bada, Neuretzako bai, partikularmenti neuretzako bai. Bai, ez da, ze senti duzu ia. Bueno, sentimentu politxek geizen bez. Ze askaningoko tertulizetan nien nahi egoten izan, nahi esan parte, bai, elelengokutan bai, eta biharran kontuek, eta, bueno, badakizu zer pasazan, eta, bueno, bai, ona etorti ozta bere, posandize mondoztu. Posandize mondost, ona etortie, da itzuli ozta bere bueltati, herrizeri zepetxate dute gauze politxe dala. Geure herrizentzako irratize okitzeko gauze importantie, berezize, eta politxe da, geure gauzekaz berbaitzie, jakitzie, notizizeko kitzie, da, geure gentie parte hartutie niretzako importantie da. Eta zer senti duten dut, badinotut posandize moten doztamen egoti ozta bere neure lagunekaz, zein jun kuadrille polibet, eta orain igual beste kuadrille polibet ingu, ze jente barrize dator, eta ni pentsatzen baietz, ondo erungo gara ladanok, eta oso posarren nago. Ni engantzei nintzen, zeuen programa, tertulizera. Horin badakizue bebai gehitzudula Marta, hauntzik ingu beragaz berba, da beste talde baten, agertuko da Ainara eta Karine. Bebai, okingu geugaz, holan, lauda intzu, da saldu dute moduen honetan egunetan, batxutan ongo die, hiru gizon andra bat, hiru andra gizon bat, lau andra, jungo gara talde txuitzen, nik uste ja 8 pertsonagaz, da zeuek esan da zestupentsa beste inoretan, zeuek ganera okinzui hauna etorteko predisposizin hori, eta, bueno, nik uste dut herrize oso representata dauela zeuekaz. Claro, irratizen munduen, nik Bizkaian txute zagoten lehen behi, txuki bebai, asko esan doztie kaletik, gauza asko esan doztie, lehela hue, inglesez, musiki, euskera, ze horin, estakulez automatiko mitzen dut listek. Ia ze irratizetan ningo esan dauin berba, zeu inigo da beste nono bebai, Aitzek eta mako bebai, sarata alarrei. Bueno, jungo gara imitzen gauzetxo. Esan doztie, ia ze irratizetan ningo esan dauin berba orain, Bermioko jaizeri buruz, portue, geure politikuek, geure kirolarizek, hauri da balorin imitzeko, arrogaitzik, gurentzako itxuk irratiak ez dako zentsunik, zera barik, zeu oparik, hau tertuli barik, nik ez duten aurrera ingo irrati honetan. Eta horregaitzik gutxat emon eskerrak bebai, Marta ongietorri, abenture honetara. Bai. Zelan sentiten zara, zelan entzuten zara, lehen mikrofonuen da hori, ondo? Urdurik. Urduri? Tranquil, kentuko datxo, 2 minutun kentuko datxo ikuskozu. Bueno, bitu. Bai, da lehenengoko pausuek... Lehenengoko zera esaten da, gero dana dator. Bitu, lehenengoko pausotxuek, hamen tertuli honetan, neuri esaten hostia etxo, egin geldiru hau berba. Bitu, hamen daku portadie, da, bueno, bitu, Marta, zeugaz hasiko gara. Zelan ikusten zu hau oingo urteko 2000-ko jaizen kartela? Asko guztaiazte. Gustadatxu? Bai. Nik hasikeratan pentsatu da inteligentzia artifiziala dela. Bueno, gero ikusi du, ez etxe, da hori. Hainbat eta hainbat gai suposatzen dute ekarzuela, beste batzuk ez, bueno, nik hemen kronometru emingot, erbaitzen zuenien, jakitzeko txandaka enbiar baduen edo ez, neue barrizena irratizen eta. Bueno, hemen daku 6, bitu zema gauze, zapatuen, zazpi, holako jairik ez da un munduen txo. Beti zaten dozkui ez da? Benetan, egun asko daku, da gauze asko dakuz Bermioko zaizetan. Ez que egunek betetuen bidiez eta krasize gauze asko dauzena, Igual batzuk falta, benetan programie berezize da eta gauze asko dakoz, jente askontzako. Inoz esu itxetanan guztu. Hombre, hori beti.
Hori beti ongo da, non horrez dagoena konforme. Pentsaten dute, neko... Pentsaten zuie? Honetan eure da nahi bituten, da neko beteta dauela programien neko... Ez dakola utxunadarik. Bai, segun asko da, Egun asko di, ez da beteteko guztizeak. Badau herririk horren beste egune okingo dauena jaizek. Hauri txune, Ez da pentsaten. sobre todo hauri gaztienari be bai. Haunek, gaztiena zakingo dau. Nik ikusten dutena da, neure ustez, galdetu dut, txosnatan bai, gauz asko. Da txosnatatik kanpora, akorda dizema gauze? Ba, behitu, nik inzoten lan bat lanak azetor nahi, inzargizen ukin jauna zaiguzietan esan da, puro relajo. Bai. Puro relajo. Eta gero zuek, nik urtitan egoten nahi zuri galdetuten bateri bestiri, egoten diru puntutan, lau puntutan, desatzate hasi orduko, meze baten goztazu da, zer? Zuk behitu da gero esan goztazu bizar ikusten gaizeniko, bale? Maria zu niri beste bateri izantza bardi, ikusko zu da, bai. Egoten da gaztelutik, ingoztazu mezi, bai, lari ingotzutak. Eta etxen dut hartu niru lau persona, beti da zabalaue. Eta zuek aurten izan die txapo, gehienak, beti da, bai, amarreti sortzik, badino onatila, oiratzi, gudau izan onatila, bai. Beti da kojo bat. Bai, jaizetako ikusten bazun, da sobre todo gaztitatik kanpora, ez dau. Ez kauri? Julenetin urburugar, ez dau. Ez dau gauza Dana da nirik. txosnatan da, irakurreten mazu, Ricardo libru bai, eta danak txosnatan bai. Eta gero beste gauza bat ikusi dutena zarto, hori bai, txupinazue seizen. Txupinazue nire ustez, emon bidatzo inzar bat, izen bat. Da txupinazun bidau, udaletzik une. Alkateiek, edo alkatezik itzat nagoena, hauri da txupinazu. Azten baga izen, jairek itzen dibe bai, aurten epetsatu ez telegin arazun bate gaizik, anderdeunan, Virgini dago almikekue, erremedio kalien, bai, Remedio ez. aurpari, lehenko atzinoko notari zen, zelan handau Virgini, almikekue. Bai. Horintzen dabe bai, egun bi lelauero, Andra Maize paino. Han betxupinazua, iminiginete zara. Horregaitzik, txos niri izan bilike datzo bai, igiri, txupinazu izan bidau, nire ustez, udaletzin, balkoien dauena. Hola bazu zen hilario, almiken be bai bota da bitxupinazu, da urtero botaten da. Almikeko ama da, desbardine da, zuke, Andra Maizek, Bai, herrize bata. Bai, Andra Maize bata. Dinote, zeutinosun arire... Nik uste, onzuk imagineen, nik itzen dut eta bebai, jaibe talan da talatan beste txupinazo bat. Horren nun, Ez dezango orduru dire txupinazuek. Ez dut ikusten nik... Orain aurre estreian besta itzen txupinazo bat, umiek hartzen daue, bueno, bai, txupinazu gaz da dana, pregoie gaz da dana itzen dauean, balkoien. Neure ustez, A ber, hemen gauz ikusten kartelan, parkatu, irailak 6 zapatua, txosna txiki, txupinazo txiki. Eta amabitxerdizetan txosnako txupinazoa, bai? Amabitxerdizetan, txosnako txupinazoa. Bai. Eta udalekue, non daua? Udalekue... Bizpera zumi zerez. Seire, seizen esan zan. No? Nik uste doz, zazpizen esan zala, Claro. Txupinazu zazpizen beti. Bai. Txupinazu herrizen da zazpizen beti. Zazpida bizperi, Andra bai bizperi zazpizan. Zaldi proba, zazpitan, begoña... Bera osun bizara. Eta goizetik esan da gainera. Sortxiretan. Sortxiretan, alkatearen pregoia, ikurriña jaso eta bada. Orduan da, zeizen da, hor dauz, hainbat txupinazo, txiki, txupinazo txonna, eta zazpizen dau txupinazo... Errikue. Txupinazo, bai. Bueno, hori ba... Ezalan esaten da, ba, sekule ez da itxen eurize danak guztur eta ba... Txupinazun asuntu ez, nik ez da itxe noizik, danbez. Beti esan da, Hilario? Ez, gero hasi zan. Tradizio egu dut esan... Betuko tizte hori zen, hori
badau artxibeta dau, eta badau, bai helen ez da esaten zan txupinazu. Bueno, hori ondo dau, gero hasi zen txupinazue, San Ferminetan bebetizte zan txupinazue, gero hasi zan txupinazuaz. Claro, ze hori da, bera... Hori da, Sicili Sicili bestegon, gero hasi zan, irurego eta Espane erretuten eta 6-en, eta 7-en, gero Marijaia hortik etorzan, bermeon bihar dala, lela huiltze zan gai zen tarazkagaz, paineru kudaletxiek, nino petzadu librute izen badauzela painero batzuk, atxinekuek. Udaletxe izaten zan da tarazka. Gero tarazka ez tala besti, eta hasi ziren Bilbon zaizik, Marijaiagaz, da hortik urte zaue, lehengo Sicili zauna, Espane erretuten deupauza esan da, ceramika eta hitzen dauna, haren eskikin zauen, akordaten egan ere eskolatan egote zan da norduen labie ceramikako masi erointzen dana, eta berakin zauen, akorden. Horain gaur txupina zubekan bizeta dago, ez da? Ze honetan, azkaningoko urtietan pregoneru epe badakuz. Lehen pregoie eta alkatie botaten izan da hau bertso batzukaz, eta orain azkaningoko urtietan ja pregonerutakuz. Aurten be hauri, ez da hitz, musikalarize edo bota dau pregoie, eta geure txupina zube aldatute dau. Bai, oinkurtien urten daue sakara, eta... Toten izan burura sakara, bota da pregoie, eta pasan urtien ez da itxurdai baikuek, edo ez da izan bazien, edo pregoneruk egon diez, hori be barrize da, gure herrizen, ze orain arte alkati botaten izan dau, alkateziek, euren bertso batzuk eitzen izan dauie, da botaten izan dauie, eta hori izaten izan da pregoie. Bai, txupina zupetzaten dotetzen daula beti alkatiek. Aktik emotetxo zue eta txupina ez gudot esan pregoneru eta usela. Egon nahi dugu ikusten, pregoneru, bai, hori be gauze barriz da. Bai, barriz da, hori da. Horre gauzekin ikusten dute. Bago ez, modernizeten gu ez. Bai, da esken izutino zu moduen, pregoneru eda pregoie itxeko. Eta gero alkateziek da txupina zutaten dauen personik, como herriko representante nagozizena. Ni Hilario Gazados nagoe. Txupinazue bat esan bide. Bat anontzeko. Eso es. Leu etxego la Marta. Zerintasun gizau. Hori pregonerune lagune, atzinen pregoneru zegote zandan zu gaztizari. Nik ezetu dut. Lehen esan duten neuna hila gaztina. Harmonizen. Bai, ez tetxe ezetu bazuen pregoneru tamborra zoten. Bai, da Carmele tinozte, parkatu Carmele, Marta tinoztezez. Ez un esate zandan, da, bueno, ez dut esango abizenak igual ez da gure, hemen ganera harmoniona gauz, eta tambor bategaz zute zandan. Tamborragaz eta kornetiaz bebai. Bai? Kornetiaz bebai. Jote esan dagoen dudena, tamborrat, bom, ero korneti, esate esan dagoen alkatien erderaz dana, claro, normal, ordune... De parte del señor alcalde. Benetan. Esaten da eta bestie. Hori da pregonerue. Bai. Esetu dut, urtazkotan, esetu dut. Se hace saber... San Juan Portalien, lotukera batan okut izan dagoen, San Juan Arkuen. Dantzoten izan dut, tamborra, etan esaten izan. Bertako zonako jentitzak. Guke dinuna, atzera lengotara zuteko pregoneru udaletzien, ez da zango zarra, behitukote datu bai ez da zango zarra, Bakitzen nordan lehenengo pentsaten dut, bai ez dut esango ziur batek esan bari, ez esan da... Ia, neutopakot, artitan neutopakot. Ingo zuie, Bermioko lehenengoko pregonerue? Bai. Venga, artitan neutopakot. Bai, hauri da. Bai, nik aurre gaitzik izan du, Marta. Ez que ja, txupinazu, San Ferminetan zikusten txupinazu danonto gauzena. Hauri zaratatzu, hauri... Ez que ja, zetako zugun txupinazora, da, aurten ondo urten dabulakon, egunek. Baizu imagine, ordu betele lau, pasada Bermeon, ordu betele lau txosnatan etza txupinazue. Ahí está, gente guztizean. Bai. Da gente guztize txosnatan. Neuste. Ni beti ikusten intzen dut gauze bat, lanik hasi dozti. Txupinazor artien, ez temitzen... Painelorik. Mako painelo. Ma oie bez. Bai. Etxaten daniko, da geur aurten, esan dozti albunukin duten, eta postu nahi gaztetxuk esan delako, gaztetxuk, bueno.
Da zelan imitzen zuen Hilario, haure intzen, da nik etxetik urten dut. Ez, imitzen da haulan, hori da, gurikasi dozkuina hon. Da, gaztiepe, Hori San Ferminetan be ikusten da, zehan plazan dauzenien, osea, txupinazu monarte ez da imitzen da, gero bertan imitzen da, painelu da, gauze politxe da, ikusteko politxe da, bebai. Hobeto, hori pregoiena galtxiek zepen ez da, hori kornetik gazeta. Bai. Hande pentsa bide hori, Buelta bat Egizatek, nik usten dut, ez talakon esatezan, ez talakon egotezan, honen geuza asko dau. Horek aso baten jubazuz kalera be, dauz hemen luman arruin dau anuntziz udaletxina. Kartela eta oso. Bai, lehen pregoneru kale zuten zan. Zereno bat esatile esango, bai, pregoneru. Alkatin... Kalerikale baino, esan duten modu, sonifikit izan dauen, osea, por ejemplo, gure San Juan Portalien beko mandatzuen, zote esan dauen. Bai. Beitu? Bai. Bariz Esteron iketxaleko non okitzen dauen, alaurretxuen. Zote esan dauen, tamborra lelau, gero kornetie, da gero zate esan dauen Hilario Tiño moduen. Bai, hori da ze urteten izan dauen, egunaro edo notiz importante eta usen. Dauseneko, bandue. Bandu esatile. Bandu esatizan da. Baitu. Erosek gauze pagateko, ero, bestiero, ero alkatinen notesi bet, ero, hori, inigo teniona ezkelen lehen bermeo zarratuteko da. Filatotikara ez tegotezan. Mazke labaderu be, eta gero bazarri bet, pregonerun bazarri bet egotezan da urre, bizitzezan dalakon. Eta San Martinen da notakidu noartin egotezan da, institutu naurrin hemen gauzen etxien, hortikara dana esatezan dane hortuek. Soluek eta bai. Haugu bibindaz, onmandi haugu izedana hortuek. Orduan, karo, pregonerue, nik ikusten izan duten, ikusi dut, akorda bat nahi ganera, San Miguel Euskileatan behien. Eso es. Plazan, udaletxin aurri. Plazan igual. Eta... uste dut, igual tarazka, hortik bastarretik bizoko zan dagoela, eta bai, biltze zan dan, herrizarratu esan dalako. Historiz ezara, Hilario, historiz ezara. Guztetzen da. Nostalgiko imintazkuz. Leku non da lanien, Ez bai, leku baino beti gero, hauntxe beni hartzibura zuten, guztetzen da. Zeure saltzan zabizera. Beste batzuri fula gustetzen da, atletik ioazti. Bai. Atletismo guztataz praktike dutelako, da utxebe bai. Futbolisti bezen zara? Futbolisti bezen zara? Guztetan itzen daztela atletik ioazti. Baina hori forofu edan... Ja. Forofu, respetu guaz. Hilario hori... Hilario izan bidatxo, beran urrengoko bueltan artxibora duenien, ja topate madauen pregunerun asuntue, zeamen... Jakin baki. Topa, ez du topaten, ez da gertuten hor da bilpentsaten, geure inteligentzia artifiziala. No, guztain bida. Bai. Alan da guztiz. Ni pentsaten dut beradala, bai ez tokure zan. Ez esan, Raki. Gizaue... Neu pesetu dut. Txikitzen, gazte txura jela esetu duten. Gizaue esangu zeitzik. Pregoneru hori bai. Hori bai. Ni bera bakarrik esetu dut esan duten. Ia, ekipo, entzun. Gauzetxuet. Zeitzik da garrantzitsue, esan zuien hori bituan, pañuelo eskutan, da hauntxek gauz jaizeitzen, imini pregonerue, hauri da, igual iminbidena balorien. Zer da lata, uste zuie pregoneruen edo txupinazo bat okitzina herrimaiera danok bat itxeko gizau? Hauri izan da, igual, errebindikazinue? Ja, nik esan dut, nire usten dutena, txupinazu herriko zaizetilakon, da txupinazue. Nik aso baten nuen samileko txupinozora, da ez dakote hori gauzi barruen errespetaten dut, eta samilekuek esango dago basarrikuek laro eta maurten dakona, niri txazaian dizena, nero hauzu da. Bai, hauzu utie herrizenak. Herrizenak gizen, nik alan usten dut. Torduen txupinazuen dinotena, aurre gaitzin dinot, Kamileke, por lo menos jaizen bueltaku, 6, 7, horretan, herrizen goti txupinazo bat, eta danak emoni intzarri giza horreri. San Miguelak. Danok batera zuten. San Miguelak eta beste zain batzu, ja, ez dizartzien andramaizen hor.
ja gauzaten beste fetxa batzuk. Aparteko fetxati Aparteko fetxati zela, ezberdineti ez. Ez diez jaizek errikuek. Jaize zankeran, Andramai, da Santa Eufemia hori, bai, bueno, neu, ez da hitz, nik ez dut baten, zeizen gauzaten izan dela, txupinazue bai sosnatakue, eta bai albikekue bai, errikue zazpizen da, hombre, egun bateko margena dau, bueno, bakotxak okingo dau, beran iritsi bai, neuretxako, hombre, esaleike bat danantzako, bai, bueno, albikeek azten dau, jaize harinau, Bermeoko... Hauzuda, bai, horretxit niopa. Bai, jaize Bermeon sartzin da, Bermeoko jaizetan sartzin da, albikeko jaizetan bai. Errespetatik nigo, bai, zuke imagino orain, Erremedo kalean dintzen dutela lauden dakitzen daue jai beti. Azikaterik ulertu txute, bai. Kaledanak jaize. Nipe txupinazu txakot. Bai, jakintzot noaz, zenero San Andresekuek. Zeuri errespetati da zeuri, da nik esan dut, neuk ingo lekiten, da nik petxat dut demontzat bururi horron kastun askotan, herriko txupinazu, San Ferminik esatilez bardin kaso baten, ero Bilbon. Bilbon txupinazue arregan gorgoten da. Gero handik itzen die desmadra tengari ez? Ok. Bai txupinazue herri zen esamiliki bat eta zerizue. Gute zan zerizue danos akitzeko segunetan da zordun da, eta gero paineluna esan donik, hori barriz edalako nori be, arrantzale guni esatilez, arrantzale 3 eta 6 izan. Ez tegon lehen arrantzale gune. Lehen esango txui arrantzalipe, 3 egun esan dien, da gero itxosora, pira. Eta gero tot esan dien Santa Fe gintzeko, 15. Bueno, horreti beste puka bat. Bueno. Nik aurre gaitxik esan dut, neure hori. Nik Hilario... errespetan dut, ondoko patie, bai edi Marta Garnau neube. Hilarion ahotsan hartuten duna gaitxik, lehen ganera, Bermio zelaku ezean arrantzan eta danok konzentraten zan dizen bertan momentu, eskondu baitze zan dizen bertan sasoien, ulertukuna da, arrazoi gitzi dakusela, Bermiotarrak, danok batera, danona dan gauze bat ospatuteko, eta albadunekin danok pina baten, aurtik hartun nik Hilario, aurre getxi da. Bai, nik aurtik hartun dut. Hemen, ikusten du, ez dakit txekiz edo ez badan, aumenditik datorren informazioa dinona da. 1353 pregonero de la villa, ahazten dela, Diego de Carranza. Eta 300. Horren beste urteztako Hilario. Euri asko itxan. Bai, haulan dakat. Bai, bueno... Bai, Hilario kesetuteko horren beste urteztako. Ez, hori ez zan azkaringo kue. Ikaratu nazi. Ez, nik topadotena da, norre zan. Markatu gutxi. Gero esango zute... Bai, beste bat. Zut dinozu norre zan, azkaningoko pregonero norre zan. Eta Bermiotarra. Venga, itxuki zezei, ni zuek segidu, hamen gure basuien... Hilario kaskana esetu dau, ez lehengo kue. Vale. Vamos a empezar por ahí. Esan balekizu, seguramente akordako lekin. Ez da zan, txikitzu ez da zan. Tranquil, neu egin mengo nahi horretan. Bakotak orduen neupek. Urrokotan esango ya, exacto. Vale. Nordan. Bai. Ondo da. Da noiz esan da hori, askana? Hau esan, artxibutan da grana gaitxik, hemen gauze artxibo batxutatik ataten, hau aumenditik antzadenez, lehenengokue dakigune da, 1353. Eta orain nabiena topaten da, norre zan askana, ia badinozkoien. Hala da guztiz be, almiketik datoz Bermiotarrak, aurre gaitxi guzti ni bai dauela oso pegata ez da, almiketik bajaten dizenien Bermiotarrak herrize fundeten edo formaten edo... Claro, aur dago oso pegata 6 da zazpi. Zazpi zen, hemen, beste gauzetxu bete aurra aukintzotena presente Hilario esan zu, dako zula hainbat ekintze ikusizuz txondatatik, bai txondatatik kanpo ezule ikusi horren beste. Horra dos nau Hilario gaz, Beitu. Zer etxazu faltan? Beitu. Hemen daku, bai. Beitu zemat hausenia.
Ni behitute dakot. Arrazten da, zazpizen azten da, almikeko hausoti, bajata, hor gana besteko lo gana. Almiken egon die iri probaketan, nahi dut esan, herrizen barruen. Bueno, herrizen barruen ja, zazpitxik aurrera ingu, Begoñako ama, Gaztelugatzeko San Juanen uretan, tronuaren LX, guztat mile... Urrarpien, bai. Bueno, hemen azten da, almikeko bajadie, topa egitea, Sicilia aurkeztu goiko plazan, zazpirek, eta horrazten da lehengoko sortxiretan zazpizen alkatearen pregoia. Ikurriña jaso, dunbada, eta ondoren aurrezkoak eta jaitxiera. Hau da, igual, ezaugarri zenak izan Bermion, ez da, aurrezkueko goiko plazan, arek borobiek hori bai dala oso ezaugarri ze Bermiokue alparkatie galdu, edo hemen botakostie. Aberketie, abriketie, danak esango taz, por sakas. Madalen egunin be bai, ahí estaz. Gero ja kontzertu eta araguez, da urrengoko egunin ja sortxize da. Hor da, almikeko egune. Sortxizen be, Andramari egune. Almikako eguna. En vez de holan ibili lehiduten, errezen esango leki dela eurok esatie, bai Hilariok eta bai Julenek, zer bota dabil falta, zer ez dabil topa, neure ustez, en vez de ibili, hainbeste denbora igual lehiduten. Bai, ikusteko, arazkanin, dingole, udal baltza, goiko plazan, horrezko horrezkoa. Dauze gitxi, bai, zer imigoleki du giza, huero, Hilario. Nik Hilario gaznau ados aurretan, a ber, txos nagunie, Bermi hori emoten txo bizi pilo bat. Pilo, hori klaru daku. Eta txos nagunien, dau gentie, ez daipa, ondo banun esaten, edade bateko gentie, osea, kokatute dau edadie. De tanto a tanto esatiles, ez da izelan esan. A ber, edo zeine aldazuen, badakigu. Bai, geizen entzako, gazti entzako da preparata. Gaztiek itzen daui prestatu. Gaztiek itzen daui dana, euren biharra pilo bat, por cierto, pilo bat biharra itzen dauie, da, pentsade otzoz natauzela, euren txako preparata. Aurten ikusi debe bai, txosna txikiz gertu dela, osea, imiepe dakoie euren gauzek itzeko, euren ekimenak eta pilo bat gauze egon diez txosna txikizien preparata, bihar pilue eta umientzako badau. Baina nire galderi dau, gure dade ingerokuen txako zer dau? Osea, 50 urte, osea, berrogeta mar, 60 urte, 60 urteko jentirintzako herriko zaizetan zer dau. Igual zuk esazu zer dauen. Txosnatan, noiz pretetuten dau txonak, eurokitzen digez bera, bihar ez da, gaztiek edo, bueno. Bai. Gure ez dugu egiten ezertarako bihar. Ezebez. Ezebez. Guzuten gara trago bat hartzien. Keja bai. Bai. Bai, eurokitzen dauna, eurokei. Bai, biharra eure itzen daue. Bai, egu dut esan, jaizetan, osea, gaztientzako badau txosnagunie, da ez txosnie bakarrik edateko eta bertan egoteko, osea, hainbeste gauze itzen daue. Tortien konkursue, briske txapelketie, hainbeste gauze intzaue. Eurek. Igual geu eskara partizipeten, bale, ondo dau. Bai, egu dut esan, osea, nire gauzie da esatie, geuretzako ez da ongo ezebe, osea, a ber. Ba, ibertetzut, igual imin bidutxos nabat guretzako. Ba, igual, por ejemplo, edo egun bet geuretzako, venga. Orduen handar maizek zer esango diez, txosnatan, bakarrik, hori txemadun. Ez, ze ni alnai zuen zeuen txosnara, gaztien txosnara, da gaztiek geurera etorri be, bai. Bai, beste guztize, tabernak ze pasako zan. Bai, ez da udanantzako? Gado kejiek, tabernak ejidako txosnaraz. Ja, beste txonak, eta beste txonak. Hombre, claro. Claro. Gaur parkatu bai okimizuie horre bebaiko guen, txonak azkaningo, okin zandu zelakon, azkaningoko eguter egituri intxabina da txondanak bateratu, orduan horrein ez dauz talde ezberdinek, bertan txondan inbizu parte hartu, txondan bat sortien, txondan parte izateko edo. Barra bat dau, karpa bat... Bai, nik ez dinot txornien langitzin jauila, erosko, ero dana bertan. Nik dinotena, dana daula bertan, eta zergaitzik ez da intze, lehengulez, nik ez dut bat esan, beste ekintze batzuk,
eta leko desbardinetan. Hauri gudot esan. Ni beti izetu dut goiko plazan tablaue. Efectivamente, tablaue beti. Eta norre dinozu nor, abeslari bet, euskeraz, edo konzertu txiki bet. Edo konzertu bat. Erreten dako beste leko bat, beste izer, beste gauza bat. Eso es. Zentralizeti edino zui orduen, ez da? Ez que dana dau konzentratat txosnatan. Dana da bertan barruen da. Ez txosnatan bakarrik, portomandan, sobre todo. Dana dau bertara. Ero antzerki bekuzu, baitu, antzerki begoteko lekue, bastarre bera beba da. Nik ikusi dut aurten kaso baten, gaztelukue, triste. Han ez tegon ezer, bandabazoten akabazan da listo. Santa Fe miaguneko edu Susan. Bai, hanbe, izin zio apurbe biztu. Ja. Bestera batera, ero balkoi baten jota bat, ero zer gauze. Egon da bandie eta akaba. Ja. Detzera, listo. Triste. Nire ustez. Eta gero beste egun baten Hilario Baldi sartzen dago Santa Maria Elizen. Santa Maria Elizen sartu bide Baldi. Lehen kioskun nahitzen izan dago, Claro, da gente kalien egoten izan da. Orainan, portikuen nahitzen dago. Zu imagineten zara, ukin zegoen zitu, unelakon purorolak egon lameran, eta, ez da, nuke zartzen duen erabak izan ondo dau, oso ondo, nire ustez, esan bazan txonatan. Nada que ver. Bai, eske gauzi ez da dana txosnatan. Dana da behien. Baitxe, hori da beste gauza. Aldezarrien ez dago ezer. Osa, dana, lameran, txosna, portuen. Hori da, gauzi, niretzako problemi. Da beste problemi ikusten dutena da kogula txosna como enemigo bat elez, no? Ez, nik ez dut topaten. Dano due txosnara, ez que igual, txosnatan itzen deus gauzak hobeto. Ba, behitu, hori zantzu nahi. Molo, gaztintzak. Igual, ibide txosna albategaz gauzak egin, ez bakarrik txosnatan. Bai, eurak askonta gauzak itzeko leko guztitzen. Ez itzi txosna gaztientzako, da beste zarrantzako. Marta, horien ikusten du Marta dela udaletxiri bezkine bat ere itzitzi ez. Udaletxin dauz persona batzuk, jaietakuek, ez da izan bat hau nahi, 3-4 persona, horrepe Madalanetako zinbiko daui hauren ez, horregaitze diotzuk, txotnakaz alabatera egin gauzek. Txotnak, bai, hori argita garbi, seguramente, alkartuko diez. Ez da huientzen, gauzek alkarregaz, ez da huientzen. Zentxuzko gauzi dala. Emotetxuri... Udaletxeko txaizetako onegaz alkartu, eta, oie, bai. Dago apurtzur gerra txornakaz. Gerra dau. Ostatxin ez dago zentxunik. Barkatu, adibidez, tabernakaz, 6 euro kaldabi, eukin, zeiretar arte, danik ez. 6 hori kendu bide. Jumi gara dano kalkarrez. Niretzako, Horre tabernana eta hori, igual batzarrakin eta argi gugite, hori da bardin, Marta, manteruek eta panamenuk esaten dutena. Zeitzik aso baten manteruri iztatzoko braten, da besti kutsaduri izteuniri bazte kobreitzen datzu. Zeitzik manterun bideu lamer erdizen, askotan ez dago aurkirik, eta aurkize dauniko, aurten kontrola dutelakon, aurkize dauzeniko dako zu, manteru bi eskoien deskarrat daukibet libre, erdizen, mintzen du. Bai, desarten bazara, emoten dau imagen bat, zeu-zeuzela saltzien... Hori kuadileen pasadazku gauri, kuadileen katzondeguen, desarri eta mutilagune zure familizekan era zer, saltzin zeuze... Inigo, zure familien zer, saltzin zeuze Hilariola, ba, jamen, zema presidunako zu. Liverpooleko kamiseta. Aurbe, dago, zeutin nozulez, tabernak eta horrek, ba, manteruko etorrepe, manteru hori doainik, erdizen, nike bakote denda bat, da, moko painelo saltzin bauten, ni pagaintzen dut. Ia, horrek aklaratiarren. Eta horrek ez da, parkatu bai, amaitxuteko. Tranquil, bai. 10 metro arantzau, are pagaintzen dugu kutsaduek. Eta arek ez da giroazi, hauten. Eta gero... Euro bat, ero bai, ero ez. Ez da zeurreku da bizonan. Hauten ez dizen pilo bat. Pilo bat. Pasada, hauten pasada. Manteruna. Bai, ezberdin din bizuie, batzuk diez, manteruk eta ikusten zuenien, diez, vendedor ambulante. Horrek ez dakoie postue. Horre dakoie lizentxi bet,
ibiltzen duzelako, imitzen daue bai eurena mobiblida. Gero dako beste batzuk, 10, imitzen dauenak, horren fijue hori da permisue. Dako jenak, udaletxetik barrakalez. Okupazion de terreno. Da horre apurtxu buelta eta tabernak eta hori, ordutek izen asunto bat bai dauze, udaletxik batzutan itzen dauena, basu basara nivel 2, eta zarrotu behar basu nekiz, itxit jaizetan margen gizau. Txondak beti dizuzte edo zeitza erdizek, dana lizentziz edo zabalena edo. Orduen dauz, hainbat egitura ezberdin, non alzun saldu, da tal, gotezan ikusten zuen igual mantero bat edo, nik suposatzen dut, dakola, vendedor ambulanteko lizentzize. Karrotxugaz, zabalduten dago hori, eta tal. Arkatu behin hau hau zugaz. Ni bez. Gauze da papelan, da beste bat da... Bueno, claro, eskatu inbizazu. Ez da pagaten manteru bate bez. Neute itzena da nitakoten informazioe, udaletzen izta pagaten manteruek. Manteru tinoteniko... Lanberan dauzenak. Lanberan dauzenak. Bai, horren lizentziz ez da udaletxera, hor pagabizu zeuk, beste impuesto bat, bai, ez da udaletxera. Bai, ez talako baten. Ez da hori pagaten, ez dizela... Bai. Beste gauze bada, nor zutiezu, esaten, zure lizentziz eskatu. Zakitzeko ze kondiziotan zaran. Adibidez, gukitzen du, marinero gunin mitzen gara papardon ekolonja nan etxepen albuen. Ordu nitzen du nada, zuez municipalari da ingozu, amen ongo nahi, amen egunien. Alegala da, eta bueno, lonjatxu bedako zulakon. Bai, normalien, duzena karrugaz da hori, pagaten daue licencia de ambulante. Edo pagabiko leki daue. Hori bigarrena berbigaz dago hau. Ez dakigu leze lizentzizen. Eta gero beste gauze bat, errezau da saltzeko, errezau non ikalan usten dut, lameran dauzenak, eta hemen galdetutun baten, da egiz esango stilez bakitz, arbeste mandan, porto mandan, dauzena panamenuek, handik euneko bi pasako da. Handik ez da pasaten inorbez. Inorbez da pasaten. Zezalduko da behari. Horretzen dut. Ez da ekilibrio. Han egon di, txosnako mandanan lentazizeko izan dizen lekun, han paretsuen egon diez. Irulau montata da, handik nor pasaten da. Handik ezkinetin nor due. Unekada baten erreten lameran egon zin, lehenengoko urtietan. Lehenpe bertan, bai erretenen txarrak. Zupentzate zu txarra hau? Bertan bizinain negu txulene, eta... Han baino, han eskinen egon dizena aurten penase. Erreten erazun baino arinean. Erreten egin baino arinean. Eta gero dako... Bai, txosnetako gunien, mandabizetan. Bai, pilo bat egoten izan diez. Bai, eskaleko igual... Eskeleko ibiltzeko atzera eta aurrera da. Negotxako erreten baino beto Bai, igual bai. Gero dako beste gauzo bat apuntetamen kanbizetako hor gauzie. Nik usten dute portuen imitzen duniko musikie, ondo dau, nitzak ezitu da, portoko tabernak eta hori musiki mitzie. Horretarako dalakot puntualizazioe. Bai, zentzik ez du debekatuten kotzie. Ibiltzie, musiki dauniko gauez, han portuen. Horrek ez da gure esan, bat-batek esan doloko, ambulantzi pasaten bada, ia parkatu, ambulantzi ez da kotzi, da kotzi lau burbilekue, vamos a hacer serio. Ambulantzi pasabideu dulakon urgentie. Eta municipalak ero ertzaini paduzen, esango dalakon bat da mozubi moten rompola zenta zeusintxe. Hori me pasale. Barrezitxe zuba, zu gaztizailago. Ez arralakon zuen zeu. Ni jun bizan dut gero, txaparra dibartu. Ez arralakon zuen zu, blokitara. Meno mazulene daula. Hemen blokitara dan nozun gara. Ez edo bai. Hombre. Y el que diga que no... Horregetxik, eta aurte pasadazteles, bibiarren eta gazte batzu kotxikaz pasetan az da nekola, zer da emergentzi da, zebez, aparkateko kotxi da gero parranda zagitzeko. Horre, musiki dauneko portun da dano kausa tope, debekateton bide du. Beti, izan debekatuta. Bai, beti, ez bakarren zaizetan. Portutik. Ez da hori dobiar kotxirik. Beti. Hori beste tema bat. Hori azalduko beste egun baten. Horren buruz benbidu. Horren puntualizazioa zeinuen epe badako tapurtzuet. Ze nik neure kuadrin galdetu intzot. Ia, hori, preguntie.
jaizetakue. Zer botako lekizu faltan eta zer gustako lekidatzu okin. Eta gaztiek azbego nahi berbetan. Da gaztiek esan doztie, hauri, portoko zera musikie, enbede egun baten bakarrik, sarrantzaleguneien oten da bakarrik, pentsaten dut. Eureku dauila gizau, egun gehizautan. Etxekutakuk di, esantxo hori ez da? Bertan bizi izena. Bueno, etxekuk ez diez. Claro, eskordako zu... Egun gizau gu dauie. Ja, claro, bai, hor... Por ejemplo, sukalki egunien, sukalki egunien bermio zapatos deusten da, egun potentie da, eta igual iminbileki da. Horten ez dago? Bueno, sukalki. Eitxe bai ez... Ez dau konkurso. Ez dau konkurso, jentik, ez dau konkurseten bai, jentik sukalki egin eitzen dauz, eta lan ambiente politxe egon daurten, Eta hori izan doztie, sukalki egune zapatos deusen dales gehizenatan ez beti, ba, importante izango, osea, politxe izango lekide hor gauien, ba, portomandan, osta beren musiki mitzi. Orain legotaran uni, legu seguzan zugarera, da seitzik beti portuen. Ahí está, seitzik. Kasku sarrin ez da uno nini. Es que portoko musikien, eso es. Euren pagata lagulako. Claro. Eso es. Orduen, hori esateko, talan, ba, hori udaletxe... Ba, talan edo goiko plazako tabernak monta eta egin. Auri guzan dut esan. Ja ez esan zozen. Beti lekoren batera zunbari. Esan bide udaletxen gauzi, beitu, hau emoten da gentiri, ba, beitu. Aldegoi bigi hori, talan, ez dakiz, hori eske ikusten da. Bai. Edo talan, bertan talan egin, eta listo. Goiko plazan, ero... Bai, eportukue, tabernak aletu. Bai, tabernan gauzie da. Gauze privatue. Bai. Bale. Niri gustako lekei berba, Kalberren buruz. Ai, Kalberrak, ja. Bai. Debekatute da, Emon Kalberrari Marta. udaletxik esaten dau, ez botateko, bai, seguimos en la misma. Osa, segidu itzen da botaten, Kalberra, koloritakue, zurize, horize, urdine, de todos los... Osea, hori kanbizeko da noiz, ez da pentsaten. Hori oitxure modun notuko da, ja. Hori Kalberra, ja... Gauze, ez da esango errezak entzie, ja. Ez. Ez da pentsaten. Obalek izuen neuri beha gustaten da. Neuri ez da gustaten. Gustadan hori. Gusta, Marta... Bai, ez da ona. Ezakera bat erdera zutabe. Lo poco agrada, lo mucho enfada. Bai. Bai, jaizeko kintze kontuten esteso momentu bedala, eta gero horre esan zuen arluen, konzentrazioek, zenik noiz uste dut nahiera udaletxeko, bueno, mundu da nadu inbitetara jai batxordera, han esaten zan dauen, claro, bermiok, amentako tilarion berba bat eta bermiotarrak dano gara, orduen, claro, hor ikusi bide, non konzentraten dan, zelan ez tan konzentraten, non dauen ambienti, non ez kontute okintze, azkanien jentie konsumiten dauela, gudot esan. Ni nora zungo nahi, jenti dauen lekora. Konzentrazioek haulan diez. Beste alde batetik esan zui bebai, nork montaten dauen zer. Hau da, hauzuetako jentiek baduen organizeten euren hausotxuen euren jaize bebai, hori be politxo. Gero asuntu izango zandan, pasaten garanien, dingo jenien adibidez portuko jentiek txoniamen bizina, eta ezin dut egin lo egun baten bez da horre gauz. Bueno, badau genti bebai entzundot eta etxetik kanbizetet nagoena zaizetan. Bai, klar dauna. Edo benido erradu, edo ez daiz. Da Kalberran asuntuen, hemen eskerrik asko Marta botatik gaitxik, hemen gutxute egin galdera bat. Zuek uste zuie Kalberran kontugaz edo kolorinetako negaz, jentik ez dago lehitzen kasurik edo kontraritzen dauela. Hau da, esan ez gero, ez bota Kalberri jentie trokatu itzen da, bestie, oninok gizau erabiltzen dauela horregaitxik, edo atentzin horik ez badu ningo zan, eta igual bebai limite edo euren eran salmentie, zaskanin Kalberra... Non erosten da. Ni pentsaten dugu jenti botaten dauela Kalberra, etxo importaten zerdinon bestiek ni neuku dutena engot eta listo. Pentsaten dute. Tradizio da lakon. Ez que tradizio da zer dutuko zu Kalberra. Ez que... Bueno... Tradizio gertatu itxe. Ez da, bermion ez da esetu zu. Nik ez dut esetu gaztetan. Ni nire gaztetasun jaizetan, nik ez dut bota Kalberri. Ez da izematu, ezako da nazidina Kalberra botaten, bai, gure gaztetan... Ja, artxibora nuen, topaten. Ez da erabiltzezan Kalberri. Arrantzalegune esan da Kalberra gazbeteta gotie?
Bai, hori... Ez da hitz. Azidaniko, nik uste dute, mobilez azinde, bai ez bermion. Jeuste mazari ikusten mazari, jeuste mazari konture Bilbon bardin. Arrotza pegozien, da Bilbo kautxepe bai. Ikusi dut Iruñen bebai, Dolostin, sako bete. Galberra botaten da, Donostin da. Bai, eskine baten. Ia, gero arrozku getintzen dugu bajadak eta... Nik bajadi ez dauten nintzen ja urte bida. Azte mane korrizen da labanduite mane gorotute mundu garantien. Da gaztie beste mundu bat. Bai gaztie, ni beti izaten, ni bitizetako gaztina. Beti izan nahi gaztin favore. Gaztie beste mundu bat da. Guri eride bat nintzen gorrizek urtenten dozko, odola. Gaztiritz urteten gorrizek. Urtetetzo rosaro, amarilluero, hori. Gute izan, gazti da, hori da. Oin, portukune esan zuena, bat, Martak asen hau, haurek pagaten daude, haurek egiten daude, bai ben udaletxik emotetxo, alan esan bidagulakon, ordutegi batzutako eta hauren obligazioinuk eta deretsutako. Bai, klaro, gero esaten du goiko plazan kaso goten. Bai, goiko plazan, are taberneruek, ostele ize mingot. Txikito bigaz dauzenak ez zelan inkarko daude txaranga bat. Hori musiki portokue, kostengo da, ez da izemat, egizateko, ez da izemat, esango dabe, kostengo da. Han ikusten da kabli ekaste bokaletik arartien, gero altabozak, gero goten da morrobi, arreskaningo pareja bat ikusi dut imitzen gauzek, eta hori kostengo da. Hori, udaletxin laguntasune goiko plazan, da gero beste gauza bat aukimidu kontuen, parte zarrien ez da erraza, espadan eberdizen. Eberdizen ere izan dut ere, ni beti zitu tablaue goiko plaza. Jantzan nintzeko, zeuen hortik, jantzan nintzeko, espata dantzarizek, eta polik ez da akordaten nahi, eta akordeoien gauzak eta hori politxo esan goliki, parte zarrien. Akordeoien banda batzuk, ero, en fin. Gogo kamarratan imitzen bazunana zutagar, arek etxe jauzinko die. Gu desan, ez dako hila. Igual esan goliki, bazarren alda ebinen. Porque txosoraz duero, zeuzero, aldaz beri dao, bantxerki batzuk, kanbiz, hau getxik esan dut, ez doku zan ez dokure kaletxarretik hartun, dana txosnatan nintzen dela. Aurre getxik esan dut esan, zutagarreztegin txosnatan, algun nintze, da betu zelako ezetik jau. Berri beran igual, horreten, piso bidauz, ninko izeni mini bertsolari beta, mini aurkizek eta kanbize, beste dinote. Bai. Ez egoaz nau, Beti gauz berbaitzen, beti beku alditzen. Bai. Ez dugu gure etxien albuen zerategotie, gero zerateraz, beste aldera edo beste elbatera zueza izetan. Zure albuen ez zure, hori lehezin desan, 10 egun batzuk aurten, eta listo. Pasabide gara dano kaputxu bet, Beste gunin Marta inzuk galdera bat, amistadiak hotele zeuaz, Marta. Baurua etxek esan zuten, ez da la udaletxina, udaletxin itzen deuela denuntzizen. Martak esan dozten beste gunien, portu esan da jente askok, dator, arrain imitzekota. Da esan zaten, eta kasualidadi hor konversazio imitzen, zelan ez da imitzen, que jentzen gaizelakon gaur errize, zeutin oso apurtzu berezitzu bagari ez, ni akordaten nahi, bazarren imizaniko, ez dauen egin 10 egun bekendu bizan dauen, arrainen asadora. Eta beste gunien, Martak esan dauneko gone, taberna baten portuen, ez dut esango izena, debekatu guntzoi... Parri imitzen? Ez, parrilik guntzoi, izin jau egin... Rabak eta txupitu. Rabak eta txupitu. Goizion lehidu dut. Atara, ezin jau rabak eta txupitu. Beragaz, personia eta kartelen mi bizan dago. Kartela dakar imitzen. Horri gute zen, eske ja... Da motibu ezein ze. Keja. Usine? Eta, nik ulertuten dut, betu, ni bakitze lameran batzuku itxitzen dauina etxie eta duz beste leko batera. Bai hori desatilez, neu kontxe martari, lameran izin jen musiki minizaizetan. Da non emingo tantenan. Eso es. Sentiten dut, anerosti etxiezuk, lameran, ero etxirako zu, bai jakin imizu lameri dana lameri. Claro, hombre. Enaue txarrarako esaten, ez dokure kale txarretik hartzin inok, porque hemen esaten du, inigo gau pentsaten duna. Eta, onkasun Marta gana bauz, bai,
beste batzuten igualen nahi ongo, bai, gude esan, ez du lintzen txarrarako berbegi, bai, etxirako nalamenan da dinoztena, atuten dau inigu eta ez da inok. Eta zer, zen bizu, lameran dako zuetzia. Ez que badakizu non bizizaran, lameran bizibazara badakizu. Eta zaizetan zer dauen, bai, azkenien kiera zono, nik bizina hilegun orain, azkenien lelauk urtitan, barrakako bitxizan duzen. Barrakan hori bien. Eta, oie, no había otra que tragar, zengo zuba. Eta maitxuteko gautz, ez da? Tranquilo, niño, 15 minutu bako zuie. Ikusi hotele ze beti egon zaila justo, itxitxuti zer zerbitzu. Petardun buruz. Kokotaraino no petatu gaz. Egun guztizetan petardu gaz. Zeuk edo zeru etxakurre, Marta? Bizek. Nire txakurre, bueno, ni bai iruten dut txakurre beste leko batera, esentzuteko petardu. Bai, bueno, nik ulertzen dut, egun, ez dakit, adalbaizek egunien, marinero egunien, petarduk egoti. Bale, bai, egunero. Ordu guztietan. Ja ez bakarrik adalbaizetan, gabonetan. Eta zein potenti hau. Beste egunien, bizotxa hauetik. Bai. Eso dau, petardu, bombi edo, eso dau. Gotate zan, dani baten, odatzen gori galdetu txat. Oie, ez da debekatu eta petardu botati da bai. Horten zitzi saltzen diezor. Ez da debekatu eta salduti, da esaten dozti, ez salduti ez. Osea, ez dut ulertzen. Ez da debekatu eta parkatu saldutie, bai, badao, debekatu eta botati. Orduen, zitze zu petardu gazen saladie. Ez dut ulertzen horre gauzek. Ez dako zentzunik. Da zetako botate zu petarduek. Osea, eske egunero. Adibidez, orain datoz Gabonak. Gabona bueltan. Urteten diezu miek bakazinoetan, ez dakit. Petardu botaten. Egunero. Osea, egunero. Da nire gani ezin duzu esan ezer. WhatsAppa bota oskuie, gente. Egunero eta egun guztizen. Egun guztizen. Ia, WhatsAppa bota oskuie batek, nahi fijeta, hautsek esango, dingo, nik ikusten dutena da txartotxu, iraiak sortzi, egiten dan bandaren kontzertue Elize barruen itxie. Esan zuiena zeuek. Politxo egiten da, bai atxitzek, amumak egiten ebasan, dantzak ja ez diez egiten. Bai, alanda, horretxik izan dut nik. Efectivamentien, lehen kioskun eitzen izan da. Hori, bandie ganera, zestauko bandie eta, osea, banda potentik etorten izan diz, onak. Eta, eitzen izan da huie konzertue kioskuen da, gentioten izan da, albotik, azantzan, gudauen azantzan, gudauenak entzun, gai oran, hain portiko barruen, danak, osea, da ganera gaur egunien daku tablau ederra bat. Bai. Igutek izin aurrien, ani pintzen da, jeintin nebe daunak, pasado bole bat zantzan egin, handako leku, Bai, eso berriro lameran. Lameran, aurra. Bueno, bai, txarra hori kontzertue beti izoten izan da. Kioskuen ganera. Kioskuen zote izan dagoen batiek. Horretxik izan dut lehen... La banda Ortiz etorten izan da aretan. Las hijas del sol. Las hijas del sol. Los panchos. Danarako. Han ikusi, los panchos, las hijas del sol. Arek, akordaten zaria. Bueno, berak esan daue bai, akabateko WhatsAppa esan daue... Hori ambientetxue be galdu egin da kioskuen, zerbitzue, kontzertuek egiteko kioskuen be parora bota dugu. Benetan, lamerako kioskun be hainbet gauze itzen izan dizen. Ez da imitzen izan den, tablaue orain imitzen dune, ez da oten izan zean, itxurri bet oten izan da lehen. Tablaue beste aldiet. Gure ez den naizue lamerakue kiosku zan da, beti. Da kioskunak buen bai, aproten nahi. Bai. Dan eitzen izan da, jenti, jantzen eitzen izan da, jente askok. Orain ez da erabiltzen. Lamerako kiosku be ez da erabiltzen. Ez etako be. Bueno, zeuek egon zari aurten, ez da? Uitzi, zeuek egon zari trebistek eta itzen, bertan. Bai, asko kosta asku, ambientie onda purtsu bez, dezentraliz eta zeuek esan zuiena. Nik uste dut gentie konsumiten dauelez. Bai alkola eta bai ambienti, musike, bai azkenin gentie gazgu dago egon. Orduen, beste gauze bat esango zandan, hamen nago estaben, neure iritsi sartu esan dut ez bai. Igual horrek dinosuien... Nik ondo topaten dut, Bai, bueno, ez dait nik, Claro que bai. Nik uste dut eritzizek hartunde, gentinak eta bebai ze hamen dana hainbide kontuten hartun,
jutie zikliku esatie, niri, eta uste dut beste, jente askori bezeuelez, gustaten datxuela egun baten talan pasa, talako andrak bezan zauen, hemen jente astuitzen da tali bermi bedala. Hain leko politxe dakuz, da hain politxe da bebai Torrontero, Bastarre, orain bakizuie, ensegida datoz San Martineko jaizek, harek akoraten zari ezerako jaizek zien, ostabe datoz bueltan, hasi diz organizeten bertan hau zuen. Injarragaz datoz, pasan urtin be kontzerto politzek eta egon gazte batzuten daia intzen nebe atletismo bai, hauten txirrindu be bai, da, bueno. Bai, zeuk esan zulegaz nahu haoz, porque dako zu, bitu, hander deunan bedako zu aparkaleko bat. Gente nagozi bizidenez be, han be, egun bet andar maizetan, ipinlei zeuzer. Ez da itxizere, momentun ez dator bai zeuzer. Nori gauz eskatuten, azkanien da, nori gauz eskatuten zerrin biden, udalak badako horre parte hartza prozesu bet jaizetan, da reflexioa dut egin zeuekaz, ia. 10-15 minutu dakutxu, tranquil, osea, 15 minutu gehitzu du tertulizeri, zabaloteko. Orduen, parte hartze prozesu hori pasaten da udalera alzara zuen. Gero ikusi du, Hilariok esan dauen moduen, itzen dauela hander deudan, San Martineko ebe badaku hauntxek itzen zeitzik, zean etxiekin ez da jentiz hartunde, orduen. Ez dan esango, eta ordu galderi zeuen txako, polizi erabat mobiteko udaletxiek, bai ezelan, auzuetako eta jentie, Martak esan dauen modun bebai, aldezarra eta auzuetako jentieko, lehen desatezan dan, auzoko alkatie adibidez, alkatiek egin edo zer dan, juteko udaletxera, proposamen dakaz, zeholan herritardanak, ogingo zan dauen bebai, beran alkatigaz edo representatigaz edo zer dan, aukerie eurek parte hartuteko eta udaletxigaz aurrera itxeko euren esparrue, bai andramaizetan edo andramaizetatik kanpo. Bai hori eitzen da bien, no? Nik ez da itxe auzo... alkatiek ez dizuten udaletxera euren proposamenak eta... Eskatuten bai antolatuteko gauzek andramaizetan... Horre zergaitzik esango txut. Leko askotan ez daulakon gazteririk. Gazo baten San Martinetan, nahuelez, sartun jozti eta beti neu preserri zen lagunduteko. Eta zuten izu partezarrien zenma gazte doz. Bai, gazte edo, eldu, gudauinak... Elduek ez da usorroen gaine lagun. Gero arazo gorra daku, porque talde danatan dauz bardin. Dauzenak diretibeten da, 15-20 urteta, eta ez dako inokatrapa, gaur beste bizi baten gauz, beste mundu baten gauz. Niak, azkaneko biharrez, fulan dako 30 urtero diretibi, ja dauzkantzata. Erramuta euskantzata, inor ez da diretibuek. Atletismo desagartun zan, orain dauz bi, San Martiniko gazi orain, eta baduz galdik gazti izpadauen, eldu elagun, eldu orain bakizu zetan, zeusten badan gai zen, atzateko ordurri bihar du. Bueno, irratiz ebe akabazan, da, men gauze, eta nik gazti benai, Bai, horrega txiko motzut eskerra, bai nok hartun dugu irratia. Ni beti izaten zan dut, kanime bai eta irratiz eta, nik hartun irratiz, nik bat, zebe dintzeko, bi, nire da die. Gaztiek esan bideu, zeuek gaztiek, ondo izu, Jaizek... Claro, zuk esakortazu, errezadetza bolie, nik eloan usten dut. Horre, behin hola onzan hemen txondatako jentie, oso gaztiek, da nik esaten zatien. Akordaten zari zela noten zan dizen lehen txonnak desperdiketa. Zuek akordako zari, Batan, atxatan, frontoien, desperdiketa. Bertatik behien, ez gurin dozkuie berba hori, bai ez da biezetu. Da gero bigarren galdera esan zen, jentiek noiz hartuten dau gauzek, ez dako nien, faltan etxaten dauen nien, aurduan dut ilusinue eta jaize ilusinue badan, igual ilusinua ezin bide, bai nagusizek edo sarrak esan. Da ez ipini hainbeste pega bebai, Pega bebai mitzen zuiesko, Uso zeo zer egin, ez dinda, zeitxik ez...
Ni ego nahi talde baten alazalako talde baten, dana esan diez pegak. Pegak, horretzea etxik, pegak. Horregitzen du, no? Bakari badau jente bi konforme daure lagundute. Eta gero, bestaletik bakoz pega, jaztoz bidez. Bermiotarra gara, Marta, pegak imitzeko abile gara beba, bermiotarrak, Bai. Hori zegoen nahu, Marta. Naganera, kejako da, pegak imingo dau, inoz ez dagoen egin herrizegatxik ezer. Hori da. Ez zebez, hake jako da. Nik horregatxe izan dut, ez dut, nire inotena itxukik izan duzten niko etorteko, posarren ator, ni neure opinio moten dut, ez dinot txartun jeuna txosna kaso baten. Nik usten dutena kaso batera, mitxe esan dut txosnena. Bai, goto da aztelakon apunteta dagot, lan bat indotelakon, ez aztazueneko orain amaboztegunero zeren buruzingu berba, nik neure opinio ez dut ikusten ondo bez, txosnak taberna pasa, sarratu eta haurek igiritze ordubi. Da zeitzik ez dut topaten ondo. Ni hostelerize dauna lanberan, nire obligetan baztazu, lauretan itxitxie, ni legalmente handator municipalak eta sarratu ingot. Ni pagaten dut urtin barru nekiza besti. Txosni zeitxeko onbidako izoko zeitarti. Txosni dalako. Dingoiena gaitxik. Nik baten, kaso baten. Zeugaz nago. Osea, zuet dingozuie ordu bardinen zirkustantzi bardinetan. Legizan bidau dara txako bardine. Zu bokadero izatzen bat zu neupe bai, da nekan, zukanera, ez upagaten argiripez, duripez, de zebe. Gazti eta itzen debil jaitzetako da txapo dinorik. Bai, neurri batzukaz. Eta inigori badinotzuen, handatozo municipalak eta zino puru dako zu. Lauretan itxinbide, ejemplo baten. Ni beti galera. Eta zeitzik Martak eta Hilario seiretartien. 10 metro arantza gu desan, Bai. Zegoaz nago. Bueno, ordin hoiena da, ni beti hemen consejero del diablo edo. Ordin hoie beti batala negozizue, besti edala herrireko, da bebai horre onzan asuntu bebai, Bilbon pasaten dales, bebai honegaz esan dakizena, tiket baien asuntu gaz, aldarrikapen oingurtin be udale bertan etxondotan esan dan hauri bat tarjeti edo tiket bai edo hauri asuntu bat itzen dabilakon elkartiek eta besti profesionalak bat dala herrize bestik dizela negozizuek aur dau tirabira hori. Horrela izango txu bai nik nahi dut herrizen ukitxe negozizu kosteleizek eta bai denda beti bai, danok. Zema gizau iribazi, denda gizau iriko dolakon. Ez dutena gure da furgonetan etorti persona bat errepartiten, porque julenen dendik ez dau salduko katzetinek. Eta Marta takona ez da izer dilare takon dendi eta alangu ez. Zema denda gitzi hau gu dauzan argize ilunau dula herrize. Kaliek ilunau du ez. Nik iribazte hostelerizek gudot. Eta penida, goiko tabernak ez iribazte bekun gaini. Ez da iribazten badagoen. Inongo kontuk ez dotitzen horretxeku paino. Gure herrizen askaningoko denporatan furgoneta asko ikusten da eta denda gitxi. Horregatxik balorati julene hori batala negozidu beste parkatu. Ni negozidu bai, ni pagaintzen dut. Ez da gure herrizen bakarrik, Ez, bai, hemen kasun gure herrizen da. Eta danok gitxi hori danok gitzen du zeusen, Bai, aderetzen du. Bai, hemen kasun gure herrizen da, inigo, baten itzezazulo oblige eta handu ez, municipalak legin dauzalakon, da aurrere obligintzetzoiaren langiletie, eta dinotzu, inigo, sarratu. Bai. Eta Martak eta Hilario, zuek goizoko zazpitarati. Bueno, hor dau kaso bat, ez dakitz Bermeoko kafean txokizek, bebakizuien edo ez, berak euren nivela gaitxik edo, urtin zehar dako zeitzer dizek, usteot aldauela egin. Bai, eta orain dalagitxien entara nintzen neu, beragaitxik, berak esan dauela, jaizetan zehor duten arte aldote okin giritxe. Eta esan txoien, zeiretar arte, txotnilez. Eta berak esan zauen, zelan, nik urtien zehar zeire txerdizetar arte bakoten, ordu erdik entu kostazu ganera. Hori ez doto baten ondo, hori da tira bide. Zeitzerritarte etxibizu. Horretako itxezu espezial moduen daue, esaten da. Tabernak pafak eta honek, pagaten daue gehiago taberna normala paino. Horret taberniko, horretxe zeusi berbetan, no? Bai, azkan
Antxokizitxik. Bai, bueno, antxokizen kasu esan dan, ba, hori pasa jakin jotela, kone, berak esan da, bai. Gizona pagatet urte guzti zen. Bai. Beste goze bat, gudot esan, tempora... Bai, badaku. Gente, gara koipesto batzuk. Egon diez, hainbeste komun ipintzi. Ezin dezan, portuen imindauen musiki egon diez hainbeste kontenedora. Da, gente jundanien beran beste leko batera, danak kakaz beteta. Osea, dakozu, kontenera zure albuen. Bardintze. Badakit, no esango da. La cacas de los perros, betikuliz, bai, errozoie, la caca de los perros, bai. Bai egu, txize, kaka, latak, ontxizek, gozokizek, dana botati beringanera. Ezin da esan. Errezena. Ezin da esan, da ez esan. Estos kontenedorak, portuen egon di ez daki izan badiez lau edo bi. Da, beringani egon da, osea... Koipesto batzuk gara benetan. Ezin gara esan olako. Ez jaizetan bakarrik, urte guztien gara koipestu. Kakak, hainbeste komune mobiek emindiez. Da, zertarako, da gero beti dinozuie, txakurrek, ez diz txakurre bakarrik, gu gara koipestuek. Beto, hamen dakote, aurregaitzik esan dolen ia badauen temporarik. Badaku, bai, honio... Eskerrak emote gaitzik langileri, garbitze langileri, porque... ikusi zelan itxitzen dan iruretan eta gero zazpiretan urte ikusten bazu ero apurruele lamerit hori zelan dauen da eskerrak emotiku horregaitzik jotamen inbitze horregaitzik preguntoten eta Marta Gaznau porque aldote esan oficialmente portuen egon die zazpi barril mingo zelan baile zelan dauzen portuen zazpi barril handizek, gero aparte kontenora peba izkinetan bueno, zazpitzi bi egon die erdirartien da beste danak gizena bultata onzaztarra behien danak sako bete neube bernotarra nahilez neube saku nau bai hauri da, martatin hona da berakaz nau eta estos balizo esatie, udaletxik ez teo mini, parkatu, udaletxik kukin jau. Lo pase kukizun botilie, ero basue, errezau esan da etxatie, eta aurra ateraz zuen. Da zeuen hau, Marta. Bai, papeleran albuen, bai, lameran egotitzen. Bai, aurra getxerin jo. Lehen galdu batundot bat. Osea, papeleri, amen, metro erdie, bai, bardin da, beringanera. Tio, osea... Ikusten du zelande geratzen da lameri mangeraka desinfestantikaz... Goizetik pasaten nahi egunero da... Txapo. Jo dimito, bana langile bat, dimito, osea, paso. Txapo, eskertu miratzoie, porque atope goten di. Bueno, da geure lehenengoko tertuliz ondo akabateko zeuser positibo ataku jaizena, zeuser asko gustadazkune, asko. Nik esan dut, zuek osonak, iritzak. Azkaningoko traki ez, Azkaningoko traki bebai, Hilario? No, mi gustadaz. Zazpiko trakie, ez da egon? Zazpikun ez da egon? Ez da egon. Hemen ongara torrien eta entzuten, hemen irratizen. Zazpikun ez dagoen trakade. Eta ni gustadaz, bueno, da esan doztina, ba ondo, gero puro rolako bebai. Bueno, jaizeke ondo gondien igusten dut. Da gero, bajadi asko gustadaz, ikusi nintzen dut ganera azikeratatik amaitxur hartien. Gure botatzen zu. Etxaten txoien, nik izin jotetza, bai, gute zanen helako nalegata. Bada nada, gaztiek eta, bueno... Nik ez dut gota inoiz, behitu non bizina eta... Politxo gutxi dut. Ia, hemen ni komentaduten eta nik usten dut gu lauro komentaduna, ez da zan kritiki, zerringo lekidun, ez da Marta, ez dira txarto, ez. Bakaso baten talako egune, nire asko guztadaz, tegon zikak ezi, ondo. Ba, iguala hor aprobetzen bidu beste gauze bat, bebai, ba, beste egun bet, egun 2000. Da beste gauze bat, zukakirik ez tegon. Beste gauze bat, aurrako beste gauze bat, ataten duna, iez hartun txarrarako atzera, txolnatik ataten duna, ba, ez da... Lameratik bebai. Tali da kuntaligaz, beste bizibete mon. Estekin gizau bat da. Utakuntali ez dako herririk... Eurek deziten ongo diez behintzet, arek talako andrak izan dunak elkarrizketatu,
beste egun baten bagu ez, eurek esan zabien, talan ez alaitz esan ezer da, inbizan da bila euren Virginie edo akoraten zari hori tertuliz esan duna jaizetan beti dizela esan zabien hilario, que es que jaizek beti diez san besti gaitxik. Orduan lehen eskusetxu bizaten zandan Virgin Bet edo zeuzer atateko lekuen oitzeko zaize, eta orain bitu Virginik eta badaoz, bai ez du fokalizete. A Virgin imizan iruro eta iruen. Imizan, bertan, gero kanbitze da leko bizenero, bai, bueno. Zer Virginie da? Etxute zango orain. Ni aurra atrapatez... Pentsate dutala, la asunción. Atrapatez da zu, porque ni... Ez dakot ziurtasune, bai, talakue, bai. Ze talako Virginierik, ez daku... Pentsaten dutala, la asunción. Datorazten dako zu. Bai, hori datu ekarri, datorrena... Esan zubielez, beste egun bet giro hona hauten dana, niretzako poli-politxe, barriro zangot beko aldien, Santa Fue mi egune. Politxe, egune politxe. Santa Negotxako, egunik arrantzali baino jente asko gizagunta. Eta giro ona, giro politxe. Horregatik izan zutien, nire ustez, gaztelun hilegun dela. Beste era batera... Triste asmazu gauzie, triste. Gaztelu oasis beta. Han ez duen rompeola zera pareja, ontsek eitzen dizen pareja barrizek, ez duen les gaztieles rompeolas puntera mozuke moten, gaztelun dako zoie puro relajo. Bai, ez da makal. Kasko dalez da, zeuzer eurre... Ez da esango, ez da usilakon tabernarik. Ez da ulakon? Tabernarik. Ez, bai dinote, bertan momentun bera, portxu luzetu bat zeuzer, igual esango, eskolara izek, ez da zeuzer, jazten dauna berake bueltan kaskuek, gote zan. Bueno, Gaztelunokin juere bertxuna, balkoitik balkoira, goizien, txikitzu dales be. Y amendino, Virgen de la Tala de Bermeo, Iglesia de Santa Eufemia, y Ermita de Santa Catalina, la Tala, bai, aurtik, Santa Eufemia esan neote esan lehenean... A Nuestra Señora de la Atalaya, Elisie. Kamiz esana. Bai, Virginia ez da itzen du, gero betukot, hainu, mungotzate... Muy bien. Ia ze Virginia da. Oso ondo, babitu, rekord raportu du, tin, momento baten, 25 pertsona okin zuz online. Abeitu, ze ondo. Eskerrik asko menta, geure tertulize da, geure programa estrellita, baitu, igarri da online bebai, Indonesiatik bebai, Hala, Indonesiako puntetik. Gustako lekiaz, ez da jente nagozizek entzuten badauen. Jente nagozizek emotie aho gizau, irratizen. Bai, geu aurretan gabiltzen ego. Guitxi, jente nagozizek, zelen jente pillo bat nagozizen entzuten. Bai, da horren Bizkaian dako ze transfuge. Posik nau, esaten zunberbaketxik, gaztelize pillo bat entzuten daula da, oso posik. Bai, ez du nada galdu bihar da. Irratizen ez dakigu. Esan duzki, etxaman eta areizagan eta irratizek danak saldu da bila, bai, ez dakigu eri ezakitzeko zemat. Zelen jente nagozizen pillo bat ditxute esan daun bebai, kantak eskatuten, zorizon duten zorizon agurrek. Maitek bota dau, niretzat udalari eskatu bide musikie, bajua huimitzi. Bebai. Orokorrien kontzertuetan eta bebai eskatu tabernari bardin. Azkenien, lehezatu moduen. Bajotxue, volumena. Volumena bajatutie. Danan onuri eitzi be kostaitzen da. Bai, errosoedako. Eta espadago ez dakola zentsunik berba egitie belarrize topaten ibiltzie. Bueno, Usten dut akabaduna nik hainbet gauze itxi dut estinteruen, bai, bueno. Bueno, hori da biharrak zatozila inge eta eskertuten da. Ordu bete eta laurden. Giza gure bazuen nik uste dute, bueno, ez da hitz, ordu bete eta ardi nik uste dut ondo dagoela, ez da. Kantzako genti, leleko kogunerako ez du kantzako genti. Bueno. Ordu txubete pasabez. Bueno, ordu eta mar, ordu eta sortxitxe zazuen. Lehen etxizan duna da, guitxi, pretertulia. Tertulia eta postertulia. Ez, horrein inguna da pintxotxuek, urrungutan pintxuek, bigarren tertulizen pintxotxuet edo, eta gero alatake. Amaitxute beha menotizak eixe, blin plan, dale que te pego. Bueno, emongo txagu txapadi orduen asunturi. Bueno, eskerrik asko, aurrera bermio. Eskerrik asko Hilario, Julene, Inigo eta Martari. Urrekor arte edan hori. Ia gente ingusto guzan badan, Bai, seguru. Venga, gerarte. It's
Ia, hemen bota dozkuie, Santa Maria de la Asunción. Talako Andra Mari Elizan egon zana gaur egun dagon Goiko plazako Elizen dauena. Santa Maria de la Asunción, eskerrik asko, badau gentio ratzitik entzuten da.